Patxitxik aita ama abestiari letra aldatu dio bi arrazoi nagusiengatik. Bata izango zen familia eredu tradizionala lantzen dauelako eta bestea ezkontzari garrantzi handia ematen diolako. Patxintziren abestian, familia eredu ezberdinak landuko dira eta harreman ezberdinak ere, familia monoparentalak, harreman homosexualak eta bar. Horretaz gain, baliagarria ikusten dugu kontzeptu ezberdinak lantzeko. Adinaren arabera, koloreak landu alditugu, zenbakiak, hizkuntzak, herriak. Irakasleak bai lantzen ari diren gaiak erabili aldituzte euren kontzeptuak txertatzeko eta abestiaren bitartez lantzeko ere.